Mantxuga Liruneko artistak esaten eizuen beretzat pintatzea, arnasa hartzea bezala zela, eta horrela izan zen 15 urterekin Parisen margotzen hasi zenetik hil zener arte duela 4 urte. Bizkaia aretoan dagoen erakusketa antologiko honetan bere sasoi guztietako lanak daude, 120 guztira. Hasierako bodegoiak, kolore gutxikin, forma geometrikoekin. Baina Mantxugalek ez zuen onartu garai hori. Esaten du berezako aro beltza, iluna, tristea izan zela. Mantxugalek gerora atera zue bere benetako zena, paisaia eta erretratuetan. Lerro zuzenetik pasatzen da lerro makurrari, erekin jokatzea, ez? Lerro ondulatua, lerro sensuala, emakumekin lotuta, bestalde kolori indartsuak. Askatasunez margotu zuen, ezagutu zutenek espiritu librea zela diote. Bai, nik uste dut bea egizalea dala. Pintatzen du sentitzen duana, ez du egiten orain ere baten dena. Emakume oso alaia izatez, azken urteetan goibelago bizi izan zen. Beak esaten zu, nire artea zehor zertarako balioko du. Erantzuna, erraz dute erakusketa honetako bizitariek.